Spivett familian kide bakoitza oso berezia da. Nire kurkurio japoniarra! Eta kauboiaren gogoa eta arima ditu. Eta amak naturalista handitza dauka bere burua. Nola maitemindu ziren misterioa da. Bata eguna bada, bestea gaua. Gero nire arrebatako Gracie, izarra izateko ametsa du. Eta ni, TS, mutiko argia eta zientzialaria. Azkenik nire anaia bikia zegoen, Leighton, ausartegia behar bada. TS Spivett, zure asmakariak gure bertzari ospetsua irabazi du. Wow. Nagusia naizela uste dute. Bidai honek ikara ematen dit, baina erabakita dago. Bihar Washingtonera noa. Spivett familia maitea. Joan egin behar dut aldi baterako lan bat egitera. Ez kezkatu, ondo izango naiz. Zaindu, mutiko. Bai, TS? Ez dakit zeren bila zabitzan, baina ez aldatu. Eutsi zeureari beti. Zorte hon morrosko. Hona hemen. Sentitzen dut gertatu zena. Ez du inork hitz egiten hartaz. Bidaia harrigarri bat. Etzen zure errua izan. Etzen izan. Lisa, ikusi alduzu. Nire nebada telebistan atera dute. Eta gazte miresgarri bat. Jaun Andreak, TS Spivett. TS Spivett gazte harrigarria.